Nik erabiltzeta dastokia nire lagun batekin basaren nagoenean edo dituguren gauza gaizki biltzen janeen eta horako gauzak. Guk juten geharen adostokia lehenengo esaten dugu ze sentimendu sentitu dugu eta ze ez egun gustatu eta hola adostokia hola konpontzen ditugu gauzak adostokin. Erabiltzen dugu ahoa eta belarria konpontzeko. Erabiltzen dugu guk ahoa eta belarria konpontzeko. Lehenengo batek hitz egiten du eta besteak entzun egiten du eta gero aldrebes.